Laurogeita hamargarren urte horrena dela Eibarko lehenengo txistulari bandarena. Horrela ikusita, hasi ginen martxan, txistulari alarde bat. Zeu esan duzu bezala, Donostiako Orfeoiarekin, Uzartza txistulari taldearekin, Euskal Herriko txistulari, hainbat txistulariekin, Eibarko musika eskolako txistu ikasleak ere, etorriko die, kriston lana, egin dabe, hau dana ondo prestatzeko, metal boskotea, piano jolea ere, Isabel Azpiur izango dela, Ibartarra, da basu elektrikoa ere, zuzendaria izango da Garikoitz Mendizabal. Uste dut, txistulari bezala nahiko ezaguna dela Euskal Herria mailan. Programa oso politxa izango da, orfoiak asko beteko da, da aukera politxa izango da orfoiak doain hemen Untzagan plazan ikusteko. Danok, doinu asko ezagunak izango die, da euskal dantza eta nele dantza modernoa dela ikusteko. Instrumento guztiak erresa dira da instrumento guztiak bere zailtasuna dakate txistua, zer esango, nik ez dut esango zaila denik. Bere berezitasun daka azkenean, haizeko instrumentoa da, orduan hori da pixkat kontratu behar duguna, ez? Hasiera, estarriko kolpea, mingaineko artikulazioa, baina, azken ugurta hauetan ikasle txikiak edo hasi dienak oso errez hartu dute, horrekin esan nahi den ikusten hain zaila ez dela. Lehen komentatu dudan bezala, lehenengo txistulari banda 1985 urtean. Ondoren, Eibarren ja sortu zen akademia bat, hor parrokixaren lokal baten. Da hor, nik uste horria Juanito Larrenaga, Jose Luis Pérez Arasketa da beste batzuk, hor zeundela klaseak emoten. Zizan Eibarren jende desente, klaseak da txistua ikasten. Zan behar dugu ere, Mireia Aztit izan zala lehenengo emakumea udaletxeko txistulari banda baten parte hartzailea. Ana Larreategi, Gorka Alcoba, Xabier Zorrakin, izen batzuk ahaztuko ditut, segurazki. 75. hamarkadan ja ikasle gehiago, da 80. hamarkadan, ja Eibarren gutxi gora behan ikusten 200-300 txistulari egongo ginela txistua ikasten. Hori Eibarren sortu ziren, da egon ginen, nik uste 6-7 banda ezberdin. Batzuk udal txistulari bandan geunden, Jose Miguel Laskurain, Elena Pérez, Bargatu Neu, Asier, baina gero basaunden beste 6 banda. Izen guztiak ez dituko goratzen, baina Birrigarroak, Txantxangorria, Amaia Baglieto, Elena Pérez de Zeuan, bere anaia Evaristo Pérez, nire anaiak Eduardo Montero, Ernesto Montero, jende asko, 6 bat banda egon ziren. Pizkanaka, ziren desagertzen, da gehatu ginen, gaur egun gaudenok, eta 7 kide, Uzartza txistulari banda, neu lehenengo txistu zuzendari bezala, bigarren txistuan Iratxe Jimenez eta Leira Arrizabalaga, bigarren txistuan, Silbotean Asier Castelo eta Xabier Zorrakin, Atabalan Germán Ereña, da tabalan gehi perkusioa gehi batzutan trompa, Iñaki Orbegozo. Da gaudenok, ez gaude gehiago, baina eskertzekoa da ere musika eskolako ikaslei, txistu ikaslei, nerekin ikasten daudenak, urtean bat, San Juanetan, Danborradako kontzertuan, alardean ere, parte hartzen dute. Gazteak esan behar da ere, da asmonez esaten dut, bestera batera disfrutatzen dabe asteburua, orduan konpromisoa hartzea, zailagoa da, hori ulertu behar da. Baina, gehatzen garen dinosaurioak, nik esaten dut bezala, saiatuko gea hau dana mantentzen, ez galtzeko.